gaur batu gara gaztetxean, azteko pizkat jaiei forma emoten eta aurrera ematen gazte konpartsak eramaten dituen gauza guztiak. Gaur ongi etorri bilera bat egin dugu jende berria aurkezpen bat eta olako zehozer izan zedin. Eta ba hori oso ondo junda eta badaukagu pizkanaka bizkanaka gaztegun antolatuta eta jaien egitaragua. Urrengo bilera izango da ekainaren 2an, 6etan Makalabi gaztetxean. Deialdia zabalduko da bai Facebook bidez, bai sare sozial guztietan. Orduan agertzarekin nahiko eta kontuan izango ditugu haien aportazio guztiak eta hori dana.